Es verdad. Egia da. Tal vez. Behar bada. El fuego. Sua. La cocina. Sukaldea. ¿De dónde eres? Nongoa zara? Soy de Zaragoza. Zaragozakoa naiz. Soy de Bilbao. Bilbokoa naiz. Soy de Santander. Santanderrekoa naiz. Soy de Sevilla. Sevillakoa naiz. Soy de Santander y vivo en Bilbao. Santanderrekoa naiz eta Bilbon bizi naiz. No sé. Ez dakit.